Euskal Konfederazioak Euskararen barometroa martxan eman du. Asmoa da, Euskarak toki gehiago izan dezan martxoan egingo diren herriko hauteskundeetan, eta ondotik osatuko diren herriko etxeetan. Arratsaldeon ikus-entzuleok, zoritxarrez Euskararen egoera gaur dugun giroa bezalakoa da. Usu, hotza eta itxa denen beharra berotu eta auspotu dadin, eta mezu positibo hori xeri egite saiatuko gara gaur Bidasoatik haratago ekimenaren eskutik. Xehetasunak gaurko saioan ez galdu. Martxoaren 15 eta 22an herrietako hauteskundeak eginen direla eta Ipar Euskal Herrian, Euskal Konfederazioak Euskararen barometroa ekimena martxan eman du. Hautagaiak biharko hautetsiak laguntzeko helburuarekin. Ez ginen egon nahi, engaiamendu gutxean, printzipiozko deklarazioetan, badakigu azken urteetan zerna hainitz badira Euskaren alde, benen guk nahi ginen neurtu konkretuki zer eginen zuten ondoko agintaldian, horregatik gure barometroak neurri konkretuak aipatzen ditu bakarrik, lagin bat da, ogoi neurri hautatu ditugu, gehiago izartzen ziren, benen badakigu ogoi neurri horiek aplikatzen mani baditu herriko etxe batek Euskarak aintzina eginen duela, eta hortan ere hori egin dugu ere laguntzeko zerrendak eraikitzen beren programa politikoa. Ikusi ditugu hainbat hautagai edo hautetxi azken urteetan. Egin nahi dutenak zerbait Euskaren alde, baina ez dakitena nola deklinatu beren herriko etxean, beren lurraldean engaiamendu hori. Helduden hauteskundeetan aurkeztuko diren hautagaiak interpelatu nahi izan ditugu, edo interpelatuko ditugu, ikusteko zoin den haien gogoa edo asmoa justuki Euskararekiko. Beraz, orain arte dispozitu desberdinak eta guk Euskararen barometro horrekin nahi dugu dispositibo horien guzien konvergentzia batekin, pixkat gauzak burubiltzeko eta hautetsiak ere edo argiago ikus dezaten zer egiten duten Euskal mailan beren herrian. Baina nara, Euskara sustatzen dutelarik herriko etxeak trabak aurkitzen dituzte ere maiz, Azparnen adibidez, familia liburu elebidun hau banatzen hasi nahi izan zutelarik eman dezagun. Donc il a fallu passer un petit peu, forcer la porte sur ces règles. Inprimategi ofiziala uzkur zegoen lehenik, gero gobernu ordezkaritzak ere deiadarra jo zuen, azkenean indarrean dagoen legedia gainditu behar izan duten Bretainiako herri baten laguntzarekin. Badira 3 urte ofizialki banatzen dutela orain, azpandarren artean neorkestiouko egin familia liburu elebidunari, batzuek berritu dute, bi hizkuntzetan frantsesez eta euskaraz izan zezaten. Badakigu, ez badugu ematen Rue Bordakoa karrika, negozu, zentsuan ongi da, eta euskaraz nahi duenak hartzen du erditi behiti, eta frantsesa nahi duenak erditi goiti. Baina beti da frantsesa lehenago, ez da Rue Bordakoa eta Bordakoa karrika. Beraz, behartuak gira, ez dugu nahi sartu borroketan, baitu beste gauzatzu garrantzitsuagoak, eta hori da orain gure politika, baina bai, zaintzen dute, bai. Errestu da, baina beti baitutzu zailtasunak, frantses gobernutik heldu dienak, frantsos legetaik heldu dienak, horrean behartutzu puliki guk erraten dugu, ez dutzu baztertzen al, baina behuzu ipurutik ibili, ez bazter, eta iteuzu zue urratxak, bondatia bari mauduzu, puntaino ere mateko, goxoki ere matez inez, ere maten duzu, ikusuzu azparroneke induela. Euskararen barometroa sortu eta orain hautagai hautetxiekin solas eginen dute ikusteko zertan nola egin liteken Euskara gehiago edatzeko bizi publikoan, urtarrila otsailean galdetegi zabala eta martxo hastapenean emaitzak jakinaraziko dituzte herrietako hauteskundeak egin baino egun batzu lehenago. Jon, Lizuneaga errekaren ondoan gaude, eta zuek beste ibai handi bat Euskal Herritarron bizitza markatu duen Bidasoatik abierazten duzue, Bidasoatik harago. Zer kontatzeko? Bai, Bidasoa dena gainea izen asko, aurretik bastan, da, xorroxin, da, pixka bidai bat kontatzen dugu. Baze kontatzeko, azkenean, gu badu kanta bat Bidasoatik harago, aspaldi atera genuena, Xabik eta biok.
eta hor esaten genuen mugak sortu zizkiguten gu sortu baino lehenago, eta muga horiek haustea gure eskuetan dago. Azken batean, ohartzen garelako Euskal Herria bera, indela, bakoitza baduela bere mapa buruan, bate baduela 7 herrialdez, beste batek 3, beste batek mugitzen den arabera hortan, ez? Eta gu nahi genuen erakutsi, bai mugaren alde batean da bestean Euskal Herria dela. Bidasoatik harago Euskal Herri bat badago, bihurtzen ari zaiguna geroz eta arratzago. Poesia eta musika uztartzen dituzue horretarako, garrantzitsua da mahai gaineratzea, geroz eta agian desitxuratuago dagoen gure Euskal Herria. Justuki hori da, ez? Azken batean, Euskal Herria bizidak gu bizikaren eine hortan, eta gaur egun etxean inoiz baino gehiago sartzen gara, kostatzen zaigu mugitzea, kostatzen zaigu horrelako emanaldi batera joatea ere, eta pixku-pixkan genuen, momentu goxo bat, biziarazi eta Euskal Herriaren ardatza izan da. 23 negu baino etzeuzkan gure amona Laurak, bidasoa zeharkatuta muga pasa zuenean. Bidasoatik harago joan zenean. 23 negu eta aurrean negurik luzeena, ilunena. Beti esan duzue musikat eta poesia tresna bat direla zuentzat, tresna politiko bat direla, hau ere hala da. Duda gabe, azken batean alaitasuna borragatzeko modua da, ez bizitzari eusteko modu bat, Euskaldunak izatea da munduan leku bat izatea eta izateko modu bat da Euskaldunak hizkuntzari eutsi behar dio, kulturari txipidanik egin behar du zerbaiten alde ez, eta borroka bat, eta bizitza bera borroka bat da, eta guk hortan asko sinisten dugu. Nola sortu zen hau egiteko ideia? Bizka bat, aukera auki genuen, Xabi eta Bio beti egon gara bidasoak bere iztuta, eta orain aukera genukan bidasoaren alde batean da bestean, Biok gure musika eta nire kasuan ere hitzak idatziekin literatura bidez eta txikitixari zertako ez, nolabait elkartu eta emanaldi berezi bat egin. Matematikari bat balitz gisa, bidasoak daki gure amona bezala zenbat joan ziren lehenago. Eta baita ere, zenbat joan ziren geroago. Ari zarete, herriz herri, hainbat emanaldi egin dituzue da, nola hartu du jendeak zuen hitz horiek, nola hartu du zuen proposamen hau? Harritua gelditu gara, harrera oso ona izan dugu, lehen egunetik, ernain astea gainera Biokangoak izan da, eta guretzat garrantzitsua zen, aretoa bete zen, eta hor gabiltza, bidasoatik garago aretoak betetzen gure pozerako, eta batez ere, nik uste dut ikusi eta entzuten duen jende horrentzat, ze askok anitzeka dirazi digute, gustora egon direla, pozik sentitu direla, entzun dutenarekin zerbait eraman dutela etxera, eta guri egiazki hori zaigu inporta gehien, ez? Egun gutxi barru, atarratzen ere egongo zarete, Siberoan, 7 lurraldetan Euskal Herrian gaindi proposamen hau eramatea garrantzitsua da. Guretza naita ez, aipatu bezala, nik buruan dudana da 7 probintziako herri bat, ez? 7 bat den herri hori, ez? Eta agian urten joanarekin, pixka bat, igatu edo difuminatu edo ez dakit, eta uste garrantzitsua dela aipatzea mugan bi aldetan Euskal Herria dago, alde batean zein bestean, eta Euskara hor dago, biziri dago. Ez bere egoerarik onenean, ze horrek ere, aldarrikatu, borrokatu behar dugu gurea babestuz, eta beste hizkuntzen pare delako, eta hizkuntzen pare den enean, edo zer gauza egin dezakegulako hizkuntza horrekin, ez? Kasu honetan guk musika eta literatura sartu elkartua. Oraingoz gure agendan arabera erabaki genuen hauek dia egin ditzakegun emanaldiak, eta hor guztien dugu atea irikita, bidasoatik harago jarrai dezan, da gu bidasoatik harago jarrai dezagun batean da bestean. Ikainon, mi esker. Zuei.